gaur egun gazteak eta helduok zenbete konsumi duten dugun pantaietatik oso arduratu egin goazaz, euskeraz ez egoan ezer. Orduen ardura batetik sortu zen lorea da pantaia euskeraz, eta ardura horretatik guk gure gune da jentea kontzientziatzea, jentearen zirrara hori piztutea eta horretarako bideoklip egitea erabaki egin du. Hor, azkenean agertuten den irudi bet ikusiko dozue, baina karratu eta karratu horretan da mundue zelan ikusi gurugun, ez? Eta guk euskeratik eta euskeraz ikusi gurugun mundue. Horre sorpresa handiek egongo dire. Adibidez, beste berbakin dauzena edo hitzak ipiniotzen abestiari Oiana Bartra da. Horre arratiar leyenda asko dauz. Lander Gurtubai kamara beharretan ibilide. Joseba Rodríguez bere bilide diseinuan, gero Imanol Gartzia bere bilide postproduzioan, eta ni neu zuzendaria portxuetan ustartuten ibilina zenanaz. Eta hor ikusten da, arratiko urepe badauzela eta lehengo urek, gustatuko litzakigu gazteape etortea eta animetea holango ekintza geitera. Lagundutea modurik onena beti de autue eitea, guk oso konstienteak izin behar dugu esteko gule beste atekien iturrie. Tenbako burrukea da, ontxe badekogu irati adibide argibet, eta irati ez da bakarrik euskeraz dauen pelikula da, euskeratik datorren pelikula bat. Da hori oso importantea da gutzako. Zoin arte buruen aukin dugun mundu hori, bakarrik ikustea pantaiatan otzikerek emoten dauz. Iredukatuta ingindun zelango San Mari, zelango San Tartalo, baina horri ikusteak beste pausu bet emoten dau, eta nik gonbidatuko nuke jentea, zineak betetako momentu eda ontxe ikusi dien, zelan euskeraz ikusi gurogun zinea, euskeraz bizi gurogule, euskera arnaza dala gutzako, eta gupe eskubide bardineteko guzela beste hizkuntza hegemonikoa da euskizan eukera bardinek eukin behako geukezala biziteko eta eskubide bardineteko guzela zinea euskeraz ikusteko, plataformak euskeraz eukiteko eta ingurune guztie euskeraz biziteko eta egoteko.